Feliz, Ander, Dravet sindromearen fundazioko kideak zarete, kamisetara ekarri duzu. Bai. Pixka bat gehiago ezagutzeko zuen egunerokoa ere ezagutu nahi dut. Drabeta zer den? Bai, Dravet sindromea epilepsia genetiko bat da, gaixotasun erraro bat da, eta bueno, hori da Anderrek gaizki dauka bere neurona barrutik dauden tuberiak. Gaizki daudenez, proteinak ez dira ondo ibiltzen eta horregatik Ander da Dravet sindromea. Jende gehienek ezagutzen du epilepsian gandi, baina ez da bakarrik hori, gauza gehiago ditu. Atzerapen kognitiboak ere, arazoak portaera aldetik, ibiltzeko ere, eta bueno, motorizitateekin ere arazoak izan ditugu. Zuk esan duzu, eta gainontzeko ontzat agian gehien harritzen diguna dira atake epileptiko horiek. Ez dakizuela noiz izanen ditun, zenbat iraunen duten. Ez dakigu. Nola izan zen zuena, lehenengo ura, nola izan da ondorengo guztia? Lehenengo atake izan zen Anderrek zeukan 6 hilabete. 6 hilabete. Bai, txikia zen. Normalki hala hasten da. Eta bere atakea izan zen, goratzen naiz, uztailako 24an. Eta kanpin batian geunden, hasi zen konbultsionatzen eta azkenin anbulantza batian sartu eta eraman ospitalera. Guk uste genuen hilko zala momentu. Jaro, 6 hilabeteko haur bat ez ari gara. Amorez jarri zan, ez zuen arnazaik hartzen. Eta hortik aurrera beste atake batzuk etorri zian eta 3 urte arte zenuten jakin? Ez zidaten, ez zidan esan Dravet sindromea zenik. Eta gure burruka izan zen hori batez ere zer zeukan Anderrek jakiteko. Feliz, institutoan daude. Bai. Karo, bertan ere hezitzailea daude, irakasleak daude, Anderrek beharko du laguntza, suposatzen dut. Baina, karo, horrelako egoera bat ematen bada, beraiek ere jakin beharko dute nola zer egin behar duten. Badakite. Zer egin beharko genuke? Krisi baldin badauka egin behar dute dagoen jarritako protokoloa. Gauzak bere inguruan ez egoteko eta kontrolatu denbora. Eta 2 minutu baino gehiago pasa baldin badira, dago bere medikazio berezi bat eta medikazio hori eman behar diote konbulsioa mozteko. Ambulantziari deitu eta gurasoei ere. Hori da protokoloa. Eta ambulantzia beharrezkoa ez bada, 2 minutu baino gutxigo luzatzen bada konbulsioa, pixkatetzan izango da, nekatuta, eta beraiek ikusiko duten, ala ez, etxera ekarri behar duguna da ez. Anderrentzako importantiena da, Ander baldin badago pertsona bat berarekin. Baina 2-3 lagunak baldin badaude berarekin, ja beste pertsona bat berdezu, ez bakarrik Anderri kaso egiteko. Baizik eta Anderri kaso egiten baldin badiozu, bestei ere kaso egin behar diozu ere. Muy bien, Ander. Feliz, ez da erreza zuen egunerokoa? Ez, nik lani utzi behar izan dute. Ez dut lanik egiten, emazteak egiten du lana eta berarentzat ere askoz hobeagoa da bere salud mentalentzat. Eta ni geratu naiz Anderrekin beti. Hala ere zoriontsuak zaretela antzeman daiteke. Bai, beti. Ander da hori esan dut. Ander da munduko mutiko zoriontsuena. Beti dago pozik, beta alai, bere jostailuekin. Bizipoza zerk ematen dizuen jakin nahi dut, baina hemen idaztea nahiko nuke.